eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Egin ginen bizitzan jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta osa bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi Den eguna dalata, etorri gera onuntza, modu batean, denon artean, egin behar dugu bultza. Gau eta egun horretan dabil, nola ez ba aur hezkuntza, etxe guztitan zabaldu dadin, gurea degun hizkuntza, ta egunero hitz egitea, da benetako laguntza. Euskara gurea da gaur eta egunero. Euskararen eguna. Denbora haizea bezalakoa da. Harrapatzerik inork ez du lortu oraindik. Ta geldiarazten saiatu direnek ere kale egin dute. Aurka ere ausartu dira batzuk, baina indartsuenak ere nekatu ditu bere indarrak. Denbora haizea bezalakoa da. Egunen batean, Batak edo besteak hitza hauek eramango ditu. Euskara dara eta euskara oso maitagarria da niretzako. Amonak, nire amonak esan zidalako ez galtzeko euskara. Ni galtzea nikoan erdea egiten. Hartan, garaia haietan ezan euskara ikasten eskoletan. Eta orain posten naiz aurrean egin degulako pilo bat eta ja ume guztiak dakite euskara. Ez dakit gero erabiliko egiten kalean edo ez. Azpeitin, olako herri txikietan euskaraz egiten da. Hemen hirian ez. Baina gutxienez, ziurtatu dugu gure ume guztiak dakitela euskara. Eta pentsatzen dut gure arbasoek arro egongo direla egindan lanarekin. Eta espero dut zehosartarako balio izatea. Euskaraz bizi beti, lagunekin, lanean, kalean, mendian, seme-alabekin. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Zer da behiak egiten duen lehen gauza eguzkia irtetean? Itzala. Euskara da gure territorio libre bakarra. Hasi eta ezi, euskaraz! Ya está. Gu euskaraz, zu zergaitik ez. Aporio! Euskara plazara! Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut. Zaindu euskara, zaindu euskaldunen hizkuntza. Euskara eta punto. Bere helburua elkartasuna bizitzea eta hori nahi du, así que elkartu gurekin da euskaraz hitzein bizi eta amestu. Nik euskaraz, bestela zer.
Denok euskararen alde. Egun hontan bakarrik ez, indezagun euskaraz egunero, gure hizkuntza izateaz gain gure jarrera eta nortasuna izan dadin. Nik ere euskaraz bizi nahi dut. Euskara ez da galtzen ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek erabiltzen ez dutelako baizik. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi. Euskara gure arma bakarra. Euskara! Euskara! Euskararen eguna!